justu azkenengo asteetan egon ez asko entzuten bi talde, oso zaratatxuak direnak biak, bat da Gila Band, Dublineko laukote bat, eta bestea Barcelonako Dead Normal irukote bat, hauek elektronikan eta noizea industriala, eta bueno, bi taldeak iruditzen zaizkit brutalak, bai bai. Ba, hola, bizitzako diskorik ez daukat, baino beti daukat buruan, duela, ez da gila, edo gozturte atera zuten low taldeak Double Negative diska, eta horrek egin zidala buruan, ez da gila, hau txak zelan diesen, dagoen distorsioa diskan, egin zidala buruan, klak bat horrela flipatu zidala, bai, bai. Ba, kantua, esango dut, mitiko pendrive bat daukazula horre kotxian, ez duzula aldatu inoiz, eta hor beti askotan lanera joaten izena jartzen dut abesti bat Chickens Biz taldearena, da bikote bat Nueva Yorkekoa, gitarra eta bateria, super lasaia, eta gainera bestia da neko tristea moduan, pero lanera joaten izenen askotan justo parkinen aldu baino lehen, pun jartzen dut Gimme abestia. Ba, esango dut Strikaiaren tripla salto mortal diskatik, dago abesti bat 397 días encerrado en un cuarto de baño. Eta letra osoa da maravillosa, baina amaieran errepikatzen du lau edo bost aldiz vivimos como si al nacer apestara ya a muerte. Eta hori beti, iruditu zait kriston indarra daukola, eta da berez ez da beberaiena, esaldi hori da Antonin Artauz, ba, poema gile, antzerki gile, aktore frantses batena, bai, Antonin Artauz. Nengo urtetan egon naiz bastante, ez dakit, gustatzen zait deskubritzea musikari baino artistak edo, ez dakit, ez tozuna lotzen instrumentu batekin. Ez duna esaten, hau da gitarrista, o abeslari hau. Baizik eta hori, artista batzuk, ba, igual soinuarekin, edo musika beste bide batzuetatik jorratzen dutenak, eta gero gaina deskubritzen zu jende hori dela interesgarriagoa, bueno, ba, ere bizualak egite dituztela, o zigilu bat daukatela, o... Eta esango nuke Alemaniako Alba Noto, gala elektronikan mundialan netzako. Eta gero Euskal Herritik beti datatik burura Amsia, ere da bilela bere moduluak egiten, Bartzenan egon zen gara batean Befako, egon eguzte dute lanean ere, eta Miriam RZM ere superintesgarria egiten zait, bueno, egiten duen lana azken aldean bai. Hotxean, CD-a normalean beti, eta nik, bueno, CD-akin edo jaio nintzen, esango nuke, musika entzuten hasi nintzenean CD-a, zauan, horre gizartetxean, erauzoko gizartetxean hartzen dituen CD-ak, eta orain bakaskoekin streaminga eta etxean viniloa normalean erositako viniloak bai. Ba, jotzeko, bai jotzeko eta bai ikusen moduan ez da, imiaz, Gasteizko imiaz, ezke da, ez da, leku naturalan netzako. Zabertako langileak dira lagunak, han botaitu 10 milioi parranda, 10 milioi kontzertu ikusi ere, bai, ezke da netgu natural bat denetako. Ostiralero kasi joaten gara, kontzertu badago, bai, Gasteizko imiaz esango nago. Ba, holan sala, sala leku berezirik ez daukot. Ba, esango nuke, askotan pentsatu dut, atabalen behin egonez bakarrik, eta Siloziben, baino barra aparte daukate, estrenatokitea aparte, eta holango leku bat, bada, guai, iruditzen zait, oza, leku bat ona ikusteko kontzertu bat. Horrela duela ez daukatu lan kontzertu, ez dakit, beti goratzen duena, baina aurten, ez pasan urtean egon nintzen Gijoneko LED Festivalean, audiovisualak eta elektronika, eta hori egon zen ingeles bat, Square Pusher, dala elektronika munduan un koko, eta, bueno, erreferente bat, eta kontzertu esan zen, nik uste osorik enamen aguantago. Osea, argigiak, flashak, ledak, tipoan musika da super ritmoak eta dira super arraroak eta ez dakit, eta nintzen pues, kasi izututa, ez dakit, pero bueno, guai, oza, ondo, olakoak ikusi behar dira ere, bai. Nik uste beranduaz nintela diskak erosten, ze hori, hausoko gizartetxean hartzen genituen eta kopiatzen genituen, baina bai daukat beti gogoan gagonetan amako paritu ziala amak edo lentzero, ez dakit, zega, esan 2000 batean uste osala, 2000 urtean. Gaztetxak martxan izeneko bilduma bat, Gasteizko gaztetxetik atera zan uste dut, eta diska hori oraindik entzuten badut, osea, beste guztia da bakizkin. Ba, justo duela egun batzuk izan da, Lucrecia Dalt, ai, izeneko diska, da artista kolombiar bat,
superinteresantea, da bastante experimentala aurreko diskak, eta gero ere ba, soinu bandaketa egin izan ditu. Eta azkenengo diska super kuriosoa, egiten da salsa edo merengearen berrirakurketa bat, edo ez dakit beste modu batean egiten du, bere moduan. Eta flipatu, super agradablea entzuteko eta erosi dute setxean askotan goizetan edo jartzeko, ba, gustora entzuten dudan diska da bai.